Ekaina bost baino lehenago, 78 herri bazien, esan zutenak, ba, ia presteu dela urren urten galdeketa egiteko. Ekaina bosten efektuek ze suposatu dezaken, ez dauka aurreko usteik. Nik uste, gehien du ingo zaigula, zera, aurreko usteik guztiek txiki gehiatuko zaigula, ez da. Azken finean, pertsona bat, ahaldun dutako pertsona batek, horrek kutsatu egiten du. Hori ilusia kutsatzen dut bezala, ez da. Eta zesanik ez, hori milak eta milak pertsona baldin badi, ez da. Urren urten datorkiguna ez dago aurreko usteik. Eta guk askotan esan izan dugu, Euskal Herritarrok gure etorkizuna erabaki nahi baldin badagun bermea herritarrokea. Eta horretarako, ba, dudik ez dugu egiten, herri dinamika indartsua behar dugu. Indartsua behar dugu, ez da. Gu ezke erakunde publiko bat, gu herri dinamika bakea. Eta momentu hontan herri dinamika honek 1500 bazkide ditu. Gu dudik ez dugu egiten, jarri gendun data bat, 2018ko data, ez da toten bat, da laneako data bat, gu orduako nahi deuna da, Euskal Herritarron borondate azaleratzea, ahalik eta gehienak azaleratzea, eta hori panorama politiko mai gainen jartzea, ezta. Horretako beharrezko ditugu, ahalik eta jende gehienak batzea dinamika horretan da elkargin bultza hartzea, ezta.